irakurri dudana orain dela gutxi, Octavia Balderrena, odoleko alaba eta beste kontakizun batzuk. Ipuinak dira, baina denak distopikoak dira, eta agerian jartzen ditu gure beldur guztiak, gizarte honi dagokienez. Bueno, genero guztiak gustatzen zaizkit, baldin liburua ona baldin bada, naiz batere mizkina horretan, baina gaur aipatuko dut oraintxe irakurtzen ari naizelako biografia, Susan Sontagen biografia irakurtzen ari naiz oso gustura. Bueno, gomendatuko nuke Leo Perutzen Gauez Harrizko zubiaren azpian. Badakit modestia falta dela, eta gu bion artean itzuli genduela Jose Mari Berazategik eta biok, baina irakurtzeko liburua da. Bazen Pragan margolari bat, etorkizunerako apenas arrastorik utzi zuena. Boktek edo Adalbert Brabenek zuen izena, baina atseginez hartzen zuen Signor Brabantzio deitzea.